ahaztu autoa, aurreztu gasolinan, ekidin haserraldiak eta ilarak errepidean, ekidin ilarak kutxan, itxaronaldiak eta tratu inpertsonala. Hona hemen produktu iraultzaile bat. Bertako komertzioa, merkeagoa da eta on egiten du. Hemen oinez disfrutatzen da. Ibili, zeharkatu gure komertzio galeriak. Arnastu eta eman oxigenoa Antsoaini. Ikusi, sartu, galdetu. Buruarekin erosi eta bihotzarekin. Eta eraman etxera eskaini dezakegun onena. Konfiantza. Hemen ez dugu gure izena bularrean idatzita. Jada ezagutzen gaituzulako, beheko denda gara. Hemen dituzu eskura zure sare sozialak. Aberastasuna modu justuago batean banatzen da hemen. Antsoaingo komertzioak. Bizi garen lekua da. Erosi eta kontsumitzen dugun tokia. Hemen bizitza ematen dugu elkar.